Hemen gaude Euskal Herria Irratian, Guardasola saioan, eta gurekin Mikel Oteiza Iza, Atarrabiako alkate jaun izendatu berria dugu gurekin. Egunon, Mikel. Egunon. Eta zer moduz, kargu berrian eta, ongi? Bueno, ongi. Momentuz, lurra hartzen eta pizka bat lanaz jabetzen asko dela egin beharrekoa eta baina ongi, momentuz nahiko ongi. Mikel, zu Atarrabiakoa zara, 35 urte dituzu, maisua zara, irakaslea, ja bukatu duzu ikasturtea edo ari zara? Bukatzear dago, oraindik falta dira 4 bilera, 4 gauza itxi eta listo. Atarregin, irakasle, antxe bertan, Atarrabian, dena etxean. Dena herrian, bai, batzutan esatu eta agian gauza gehiegi, herrian egiteko, bai, Atarregin, eta gustora gainera. Bai, eta orain, zer eginen duzu, zure lanbidea utzi bazterrean? Bai, ni irakaskuntza publikoan interinoa naiz, orduan, hartu behar dut, bihar bertan hartu behar dut lako eskola destino berria, eta gero estedentzia hartzen dut, bai. Pizkat eta alde batera utzi eta lanan zentratu udaletxean. Nahikoa dela. Bai, nahiko lan. Bai. Eta, Mikel, zu ez zara berria hemen Euskal Herria Irratian, garai batean gure tertuliak idea izan baitzinen, gazten tertulian. Hori da, bai, ja urte batzuk, orain ja gazte tertulietara, ja ez dut ez dagoela. Ez pentsa, 35 urterekin, indikan gazteak gara. Bai, eta izango gara. Luzaroan, bai, jagona naitzen men, eta gustara beti. Hemen beti gustara. Bai, hain zuzen ere, zu askotan ibilizara gizarte mugimenduetan, ez da, karrikaluzeko kidea zara, begiralea izan zara. Bai, eta Atarrabia mailan egia zen oso salseroa izan naiz, ez, gona izan taldean, oraindik modu batez bestez jarraitzen dut, 20 urtez, gazte kontseiluan, eta, kirol munduan, era bai, pizka bat, ongi, beti mugitutzen naiz, eta orain erraldoien konparsan, eta beti Atarrabian oso, egiten diren gauza guztietan parte hartzea gustatu izan zait, eta nik uste dut jarraituko duan horretan, ez? Eta gazteekin ere bereziki lanean. Eta gazteekin lanean, bai, beti gustatu zait, egia zan, ezitzaile lan hori eta begiralen lan hori beti oso polita izan da, eta bai, indikan disfrutatzen dut. Noski, ja beste modu batera, ez, baina adudanean, beti, disfrutatzen da. Beste bizitzaren beste fase batean zaudela orain esan daiteke, ume bat jaio berria. 3 hilabetekoa, alaba. Aldatzen dira ja kontuak. Asko aldatzen dira kontuak, bai. Baina pozik kala ere, bai. Bai, beraz, alkatetza eta umea batera. Dena batera, bai, aldaketa asko, bai. Aldaketa garaian gaude. Bai, aldaketen garaian, bai, nagusitu naiz pizka bat, bai. Eta, baina, 3 hilabetetan izan da, kriston iraultzan, nire bizitzan, ez? Baina nire aldaketak, pozik, ongi hartu ditut, eta gustara. Onerako izan daitezela, noski. Espero ezagun bai, ez hori da. Bai, eta hain zuzen ere, gizarte mailan eta gizarte mugimendu hauetan guztietan ibili izanak lagundu zizun, ez da, aurreko legealdian, zinegotzi postura heltzen. Eta hortxe, Kirio Gaztearen alkatearekin, bazu zinegotzi izan zara. Bai, egon nintzen, gai batzuk hartu nituen, nire gain, kultura, gazteria, euskara, jaiak, saltza horietan ibili nintzen, eta egiatzen, aldez horretik, arlo guztietan parte hartuan nuen, baina herri mailatik, ez? Ordan, egiatzen oso esperientzia polita izan da aurrekoa. Eta oso, gauzak nahiko ongi atera zaizkigu, niri ere, nire alorretan ere, eta, egiatzen pozik egon naiz, ez? Eta horrek ere, esperientzia pizka hartu izan dut, oraingo postuari begira, ez? Hala ere, ez da berdina, zinegotzi izatea eta elkate izatea, ez da berdina, ez da gauza bera, inolaz ere. Baina bintzat erakundea eta funtzionamendua eta zautzeko eta praktikoa. Bai. Baina horrengoan da, eguneroko lana, tramite asko, bilera asko, goizero, pizka papeleo asko, eta bestea zen pizka, arratsaldeko lanak, elkarteekin bildu, besteekin, pizka, bestelako lan atseginagoa, igual, ezakit. Horrengoa da, ezakit nola ditu, gordinagoa bezala, lana astunago bezala, baina baita ere, jende asko dago lanean, herria handia gara, eta langile asko daude, eta orduan,
posible daitea. Bai. Atarrabia herri handia, 10.000 10.000 inguru, 10.000 da zerbait, bai. Bai, ez dakit zehazki zen baden, baina 10.000 da piko. Nolako herria da Atarrabia? Nolako herria dena Atarrabia? Ez dakit, egia esan, bueno, herria, esango dut nik, ez gainera, Iruña herrian egoteko oso herri nortasun handiko herria da. Egia da, ez da, beste herri batzuetan, eta, ez dakit, orain dikan herri izaera hori igual ez galdu dute zerbait, Atarrabiak ez. Atarrabiak mantentzen du herri izaera, herri nortasuna, elkarte asko daude, herri mugimendu izugarria dago, bere gora berekin, noski, baina, oso alde horretatik oso herri aberatsa da, oso herri atsegina, ez? Eta jendeari asko gustatzen zaio herrian bertan bizitza egitea, ateratzea, elkarrekin hitz egin, egon, eta egia da oso alde horretatik oso herri, nik uste dut interesantea, polita, eta bizitzeko oso atsegina. Bai. Gazteak gelditzen dira. Saiatzen dira. Karo, gore herriak ez du espaziorik, oso herri txikia da. Dena duzu betea, ez? Dena urbanizatua dago, bai hori da oso. Bai, ibai aldea eta mendi pizka bat, ez daukagu. Ja, dena erekita dago, eta, badira horreinikan promozio txiki batzuk, eta, etxe bizitzak egiten diamen, oso maila txikian ez dago, guk ez dugu ardoi bat, edo sarrigurenek dutuen aukera horiek, ez, gurean, ja, kasi dena egin dago, eta, bai, gaztei gustatu zaie, edo nahi izan dute hor gelditzea, ez, asko alegin dute, sarriguren aldera asko, edo beste tokietara, baina, en principios jendeak alko balu geratuko litzateke, Atarrabia, seguro. Gaur, ekainaren 24, ja hilabetea pasada, hauteskundeak egin zirenetik, eta horre ezaguna da, ez da, ze nolako aldaketa heldu denen Nafarroara, eta bereziki hainbat udaletxetara, ez da. Atarrabiaren kasuan, Atarrabia eta Agoitzen kasuan esate baterako jarraipena izanen da, ez da, orain hemendikan aurrera izanen duguna. Bai, gurean aldaketa ez, baina zerbait, emaitzak ere oso ezberdinak izan dira. Bai, irabazi ditugu hauteskundeak, aurrekoan bezala, baina oraingoan izan dugun babesa itzela izan da. Benetan, orain lehen bosen igotzi genituen, gehi aralarrek bat, zuela 6, orduan, oraingoan 8, gorain dugu, boto pilo bat, egia da, hori ez aldaketa, baina bada aldaketa, ez guretzat. Eta, bai, egia esan izugarria izan da Nafarroan gertatu dena. Nik uste dut aukera pilo bat ditugu orain, eta pizten den momentua, nik uste dut oso ilusionantea dela denontzat, ez? Eta Atarrabian jarraitu behar dugu, mantendu behar dugu, egindakoa, jarraitu behar dugu garatzen, pendiente ditugun gauza batzuk, eta Agoitzen kasuan nik uste dut ere, eta Agoitzek, nahik egindako lana itzela da, hartu zuen herria, hartu zuen egoeran, eta mundiala izan da, egin duen lana. Ikusteko pixka batean nola gelditu den udal mapa horra Atarrabian, esan dugu 17 zinegotzietatik 8 EH Bilduk eskuratu duela, urrengoa geroa bai, 3 zinegotzirekin, gero UPN beste 3rekin, Izquierda Unida Esquerra 2rekin, gero PSN batekin, eta PPA aurkeztu zen, baina ez du zinegotzirik lortu. Eta boto kopuruen aldetikan, zuek 2.222, zenbaki borobila. Oso zenbaki kapritxosoa, bai. Eskuratu duzue. Urrengo taldearen kopuruaren doblea, baino handiagoa gaina, ez? Urrengoak 1.052 boto baitituzte, eta urreko hauteskundekin konparatuta ere, lehenbiziko indarra eta bigarren indarraren arteko aldea ere izugarri handitu da. Aurrekoan gelditu zineten, amaika botoren aldea izan zen. Oraingo honetan 1.200 bozka gehiago izan duzu, beraz, oso sendoa izan da, ez da? Bai. Hor, guk espero genuen, egia esateko, espero genuen irabaztea, noski, baina horren beste aldearekin ez genuen sorpresa izan da, baina, sorpresa, baina baita ere, orain ikusita, konfirmatzen ditugu zenbait gauza, ez? Ikusten dugu, egindako lana aurreko legealdian ona izan zela,
gukala uste genuen, baina, bueno, dirudienez, herriak ere horrela ikusi du, ez? Bat ez ere, pues, bueno, pues, Kirio alkatean genuela eta Idoia berarekin lanean, haiek idatutako lana pues oso ona izan da. Eta gero ere, pues, bueno, pues, nik uste asmatu izan dugula aurkeztu dugun jendeari, zerrenda, ez? Hori, ezakit oso anitza da, ezakit jende ezberdin asko, esparru ezberdinetatik hartua, eta orduan, bueno, pues, nik uste dut horrekin, benetan asmatu izan dugula, eta hor daude emaitzak. Bai. Aurreko legealdian zeintzu izan ziren zuen lorpen handienak? Gure lorpen handienak. Egia da, aurreko legealdian ez ziren egon proiektu alako izartsuak eta dizdiratsu batzuk, ez? Izan zen oso lan, pues lan, ez dakit, lan txikiak, baina oso ongi eginak egon ziren. Adibidez, bueno, gestio ekonomikoa izan zen, guk agian hori ez genuen espero, edo ez genuen hori jarrita kudeaketa ekonomikoa horrelakoa izango da, ez, baina izugarria izan da. Krisi urterik gogorrenetan oso ongi kudeatu da ekonomia, hobetu dugu udaletxearen egoera ekonomikoa, eta beti mantenduz garrantzizkoa ziren inbertsioak, ez, gizarte zerbitzuetan, eta, bueno, bestelako gastu sozialetan ez da murriztu ezer. Ordan adoretatik hori, kriston lana izan da. Beste bat oso importantea parte hartzea. Orain foroak egin ditugu, egin ditugu audientzia publikoak, azaldu ditugu kontuak, urtero azaltzen ditugu alkatea kontua herriari, egin ditugu aurrekontu parte hartzaileak, egin ditugu hirigintza plana, egin dugu prozesu parte hartzaile baten ondorioz, ez dakit, gauza horiek orain herritarrekin batera kudeatzen saiatu gara, egia da oraindikan landu behar dela hori, eta sakondu behar da horretan, bueno, pues, parte hartzearen kultura ez dago zorrotua gurean, ez? Tradizioz ez dugu parte hartu, beti egon dira politikari batzuk, egin dutena uste zutena, eta guk pues, ikusi dugu hemendik, ez? Izan gara ikusleak. Baina orain, bueno, pues, aukera duzu parte hartzeko, zure iritzia emateko, eta erabakitzeko ere, ez? Zure intereseko gaietan. Ordan hori pizkat oraindikan hori sakondu behar dugu horretan, ez? Eta bueno, eta gero, pues, privatizatutako zerbitzu publiko batzuk, pues, berriro publikoak egin ditugu, eta, bueno, hori ere nik uste dut oso ongi baloratu izan dela. Bai. Hori da, orain udal batzuk planteatzen eduten bidea, ez da? Zentzu horretan, zuek aintzindariak izan zaret, ez da? Bide hori markatzen. Bai, bueno, nik uste baietz, esan, batez ere parte hartze kontuetan, ez? Nik uste dut parte hartzearena oso ongi landu dugula, asko landu dugula, eta bueno, eta idei polit batzuk ateratzen izkigula, ez? Osea, dena asmatua dago. Baina, bueno, audientzi publikoak egitea foroak euskarari buruz, gazteriari buruz, jaiei buruz, foro irekiak, eta nik uste dut, hori lana ematen dizu alde batetik, baina beste alde batetik oso aberazgarria da. Eta, bueno, eta ez dugu beldurra izan behar, jendearen ahotsa entzuteari, ez? Esan dezatela, nahi dutena, uste dutena, eta horrela horrekin, nahi dut, ezago ezkenean ezan nahikoa botoa ematearekin. Behar da ere, egunez egun, entzun, eta herritarrekin egon, eta hori importantea da. Bai. Eta horretan jarraitzeko asma dugu, desde luego. Bai. Hoixe, erronkak zeintzu izanen dira urte hauetan? Bueno, erronkak. Bide beretik. Bai, bide beretik jarraitzea, bueno, izango litzateke kristona. Bueno, bintzat, ni batzutan esaten dut, banoa, ezakit, naiz entrenatzaile berri bat sartzen naiz talde batean, dena irabazi duena, esan ez horren, eta orduan, hobe egitea zaila da, bintzat, berdin egiten badut, pues oso pozik bukatuko dut legealdia, ez? Erronkak, bueno, alde batetik, parte hartzailean sakondu, esan dudan bezala, eta, bueno, egitura berriak, badugu hor kulturako kontseilua edo, bueno, sortu nahi dugu, parekidetasun arloan ere bai, euskaran ere bai, pizkat errotu nahi ditugu hor foro batzuk. Badugu beste alde batetik, bueno, eta oso importantea, kirol zerbitzua publikoa bihurtzeko bidean, gaude, enpresa publikoa sortu dugu, eta orain hori indarrean sartu behar da, eta martxan jarri behar da hori guztia, eta 10 urtez privatizatu egondako zerbitzua berriro publikoa egin nahi dugu.
eta horrek lana emango digu eta asko. Horrek ze onura ekarriko luke? Bueno, alde batetikan zerbitzuan onura batzuk espero ditugu, eta beste alde batetik onura ekonomikoak ere bai, ez, bizka, bueno, enpresa pribatu batek ateratzen duen tekina Atarrabiarron sosetatik, ez, pues, bueno, hori kendu nahi dugu, eta nahi dugu hori guztia, Atarrabiarrok ordaintzen dugun guztia, hori zerbitzuan, ez dakit, isla ditzatea, ez? Orda, bueno, pues hori, eta baita ere kontu filosofiko bat, ez? Pues, bueno, uste udal zerbitzuekin ez da negoziarik egin behar da kudeaketa serio, zuzena, eta gertukoa, ez? Eta hori, bueno, beste erronka da. Gero baitugu, pues, bueno, bestelako erronka asko, ez? Alde batetik inbertsioak berreskuratu, hori kasi Nafar gobernuarekin, espero dezagun, Nafar gobernuan aldaketarekin batera, pues, bueno, harremanak hobetuko dira, eta espero dezagun ere, lortzea, pues, bueno, pues, inbertsio batzuk ere, azken 4 urtetan, pues, murriztu dira kasi zerora, ez? Orduan ez, obrak batzuk egin behar ditugu, eta horretarako, pues, inbertsioetarako dirua lortu. Eta gauza gehiago, pues, bueno, uholden inguruan, eta bestelako gauzen inguruan baditugu, badugu lan asko. Bai, eta beharrak, ez da, hor bereziki zigortua izaten da uholde batzuetan Atarrabia, ez da? Bai. Honen kontuan, baina oso frustrante izan da, horreko urteetan, pues, fomentorekin hitz egin edo mankomunitatearekin, eta beti pues, oso jarrera ezkorra, askotan kasurik ez da bileretan ere, ez digute kasurik egin, bueno, pues, pizkatneko hori izan da neko lan frustrantea ez guretzat, bueno, pues, orain espero nahi duguna da, pues, bueno, pues, jarrera aldaketa bat, mintzat. Eta, bueno, eta pizkat gaiari heldu, bengoz, eta bueno, urratz batzuk ematen ditugun, pues, uholden arazoa konpontzeko. Eta uholdeak bezala, bestelako gauza asko, ez, hirigintza kontu asko. Pues, bueno, bat ditugu ja, pues, gauza batzuk berritu bat ditugunak, ezakita, horrentzako parkeak direla, edo, bueno, igerilekuetan bertan egin behar da inbertsio batzuk. Bueno, hori guztietako behar da dirua, eta pues, hori, atal ekonomikoak garrantzia izango du, legealdi honetan. Bai. Aurre eskola ere handitu? Aurre eskola handitu baino berritu pizka bat, gauza batzuk, ja baditugu, gauza batzuk, ja obra batzuk uda honetan bertan egiteko, baina, baita ere, pues, eskoletan ere baditugu zenbait arazo, pizka bat, masifikazio puntutxo bat badago, kanpotik etortzen delako jende asko ikastera Atarrabiara, eta pizkat ere, bueno, pues, horren arira izan ditugu alako, ez dakit, eztabaida fuerte batzuk departamentoarekin, eta bueno, pues, hori ere bideratu nahiko dugu, eta baita ere, pues, berritu pizkat, pues, zarkitu da geratu diren zenbait gauza ez. Beraz, normalizatzen den ez da, harremana gobernuarekin, kontu horietan guztietan, eta beste batzuetan, zer esanik ez esate bateako ikurren legearekin, ikurren kontuekin, ez ikurrinaren kontuarekin zenbat arazo izan duzuen. Bai, ezkera Atarrabian ikurrina udaletxean zegoen jarrita, herriak horrela erabakizuelako referendum batean, ez, bere momentuan. Orduan, bueno, pues, eta kurioso da, nola ikurrina egon den Atarrabian jarrita udaletxean, UPN agintean egon den bitartean, Atarrabian. Gero, 2007an Nabaiko alkatetza genuen, Peio Gurbindorena, eta justo ikurrelegea sartu eta derrigorrez kendu behar izan zuen ikurrina. Zinek eta talde abertzalek, ez, kendu behar izan zuten. Hori, bueno, pues, egia esan gu beti salatu dugu ikurrelegea, iruditzen zaigu injustua dela, eta Atarrabiarron iritziaren kontra egiten duela, ez. Ordan ikuste dut, bueno, ikurrelegea bertan bera geratu ezkero, pues, bere tokia beti, bere tokia izan den horretara bueltatuko dela, ez, ikurrina. Normaltasun oso gainera, ez dut esaten, ez dut uste konfliktibitatean dirik egongo denik horren inguruan. Bai. Aizu, eta aipatu dugun bezala zuek 8 zinegotzi dituzue, gero abaik 3, UPNek beste 3, izkerrak 2, eta PSNek bat. Nola osatuko duzue udal gobernua, edo egonen dira presente beste alderdi horiek ere bai? Bai, bueno, gobernu batzordean, Atarrabian beti egon dira. Beti da lako tradizio ez idatzi batez, non esaten duen, beti alderdi guztien parteideak egongo dira gobernu batzordean. Eta egongo dira, barkatu. Egongo da, talde bakoitzetik bat, eta
eta gurean bi, claro, gurea eta teniente alkalde delakoa ere egongo da. Hori gobernu batzordean, hori normaltasun osoz, egongo dira, lanean. Eta gero batzorde buruak ere eskaini dizkiegu talde guztiei, UPNek esan digu, oso modu honean, oso bilera, ez dakit, adizkidetasuneko bilera izan genuen, oso harreman hona dugu beraiekin, baina esan zuten ezetz, pues respetatzen dugu, eta bale. Eta besteekin, bai, pues, neko aurreratua daukagu, geroa baik hartuko ditugu gizarte zerbitzuak, izkerra-ezkerrak hartuko du euskara, marloa, eta PSN-ek parekidetasuna. Bai, neko horrela izango da, eta gero beste batzorde guztia, pues, gure taldearen esku geratuko dira, orain oso talde ondia dugunez, pues oso ongi lana banatzeko eta lan egiteko primera. Eta legealdirako ituna egiteko asmorik, edo gehiago akordio zehatzak? Ez, akordio zehatzak, bai. Ez. Itunik ez ditugu, eta bueno, ez dut uste, hemen behar ditugunik ere, bai, beti behar ditugu besteen babesak, baina, bueno, bilatuko ditugu, gaitzeatzetan, eta, bueno, momentuz, atzo bertan izan genuen bilera bat, proiektu bat garatu nahi dugu argi luminariak aldatzeko eta bar, eta, bueno, adostu genituen gauzak, así que, bueno, akordioak nik uste dut, akordioetara iristea ez da hain zaila izango, ez dut uste. Nik uste dut aukera, eta disposizionean ikusi ditut beste taldea, akordioetara iristeko, bueno, ongi. Eta gero, bueno, eta beharrezkoa baldin badute, kontraitea, aurrera, naturaltasun oso egingo dute, eta hartuko dugu, eta bueno, saiatuko gara akordia bilatzen, bai. Primeran, beraz ilusio sartu zu postu berria. Bai, gogoekin, bai. A ber, zer moduz, bueno, betikoa, eta beldurrez ere, beldurra ez da beldurra hitza da, pizkat, ez dakit ardura edo ez dakit zein den, ez? Gauza konki egiten ditudan, orain, mundu guztiak ez, begiratzen zaitu, luparekin, zer egiten duzun, zer esaten duzun, bueno, a ber. Bueno, baina zuek jauitura duzue, lau urtez egon zarete, ez? Begirada guztienpean, orain ja. Bai, baina, eta orain esaten duzula, aldoretatik ere begira, zela gauden, orain, nola, hainbeste udaletxetan aldaketa eman den, eta orain Iruña egongo gara, eta Barainain, eta, bueno, Ansoain, eta besteak, bueno, begira, egongo gara pizka bat hor, disolbatu da, edo, bai, normalagoak izanen zarete, bai. Bai, ez gaituzte horren beste begiratuko, ordan, bueno, aldoretatik lasai, bai, arreta banatuagoa egongo da, eta bai, eta hordan, bueno, aldoretatik pozik, eta gero ere, hitz egiteko beste udaletxeekin, eta alderatzeko gauzak, eta, bueno, informazio trukatzeko, eta, bai, ni oso zoriontsu nago aldoretatik, horrek ere motibatzen du asko. Garai berria, zabaltzen da, bai, zorionez, pasen garaia. Mikel Oteiza Iza, zorionak zuri ere bai, noski? Eskerrik asko, gurekin izateagatik hemen Euskal Herri irratian, eta egonen gara, noski? Mila esker. Agur.